mozuate, ondo? Norbaitek bukatzen dunean lehenengoa esan ezala. Bukatu dut! Eone, markau, segundu bat. Handiagoa, fletxatik tirata kontrolekin. Kontrol C, kontrol V. Ez, shiftekin bakarrik aukeratu bat baino gehiago. Monika, euskeraz ez baduzu hitz egiten, nota jaisten da, Saiatuko naiz abixatzen, baina ez dela abixau gabe. Gero ez dezu euskeraz ulertzen. Eone, segundu bat. Saiatu txukuna egiten.
pixkat, magenta eta berdi.